Maria Servini gaur goizean Gernikan izan da, han testigantza batzu bildu ditu, eta Donostian da gaur arratsaldean. Josu Ibargutxi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuk ondo ezagutzen duzu Maria Servini epailea? Beno, 3 bat bidar berakin egon da. 2012an lehendabiziko aldiz, gero 2013an 2 bidar. 3 hilabetetan, abuztuan uste dut egin genuela bidaia bat, abendukoa, prestatzeko abendukoa izan zen, bidaia nagusiena 30 lagun eraman genituelako, salatzaileak, kerelatzaileak, bere aurrian, bere egiak plazaratzeko. Eta oraingo honetan ere berarekin egon zara? Bai, gutxi, zeren bera ere etorri da, pixkat, zuhurtasun pixka batekin, baina bai, berarekin egon gara. Eta ez esan dizu? Gogo asko duela, berez, esan ziguna abenduan ere. Berak abenduan esan zigun, berarentzat kausa hau, garrantzitsuena dela, bere mai gainean dagoen kausari garrantzitsuena dela, eta demostratuko digutela, bai berak eta bai bere ekipoak horrela dela. Eta, hau izan da lehendabiziko froga edo demostrazioa, etorri eginda, eta esan digu seriotasun guztiakin hartu da duela gaia. Donostian aurki du prentsaren aurrean agerraldia egiteko asmoa, eta bera ikusteko eta entzuteko aukera izango dugu. Emakume fuerte ematen du, ez? Bai, edadea dauke, baina... 77 urte? Bai. Oso fuertea. Nik uste dut nahiko fuertea izan zen, adibidez, Txileren aurka, Pinocheten aurka gauza batzuk egin zituanean, eta orain gurekin ere badirudi gogo askokin hartu duenez, indartsu ikusten dugu momentuan behintzat. Elisa Calzada. Bai, hemen hau. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zu egon zara gaur Maria Servinirekin. Bai, gaur gutxian. Eta zure neba, ez? Bai. Biok egon zarete. Bai. Eta? Baina neskara egon batera, Lehenengo ni hartu neu, eta gero hartu neu nire txeran, Julen, nire neba. Eta ze kontatu diozu, Elisa? Bueno, nik kontatutena da, neuke dakizetena zer bizpaso zan, zer izen zan, gure itxen da, zelan esango bat, itxen da erizotzi, zelan izen zan. Bai. Aitaren eriotza nola izan zen, ez? Bai. Bai. Zu 8 urte zenituen orduan? 8 urte. Bai. 8 urte. Ja. 8 urte ukina bezan, nire etxe koixeko bederatziretan urten etzetik, zerera mesatara San Pedro unien, San Pedro unien 29 mesatara joen, da handik urten banien, ukin bizen itxaroten mutil gazte bi, 17 urteko mutil bi, guarda zibil bilekaz. Da, detenitu zerun bi izan, nire etxe, da zera, beste bat, bizek izan ziren, kontzejalak BNV-tik frustriko udaletxien. Eta handik ero bizen Bermiora, Bermioko batzok izan lekure, gero izan zana zeran, bai. Bai. Beste posterro zartun jazta. Bueno, nire kontu esotie, ero bizen Bermiora. Bermion ukin bizien beste talde bat 12 hartien, eruteko, zerera, horra, pero kuartel bihurtu zan batzok ize Bermiokue, da handik urrungo egunien, kamioi baten, erun biezien Larrinagako kartzelara. Larrinago kartzelara, 30 dekainaren 30-etik, gien bostera, agostun bostera, hilbizenean bitxertien, sumarizimo bat egin dotuen. Da han, eriota zigorra emontzi zen bederatzi laguneri. 12 egon ziren sumarizioen, da bederatziri eriota zigorra. Gero, eriota zigorratik kadena perpetua eta betireko kartzelie, biri, emontzi ginen aiztebi, da beste bateri. Horrek aizteek, zerera Saturraneko kartzelara erun bizien, da hirugarrena, zerera, San Cristobal, bai. Da gure haitxe, da beste bost, bostien, goizeko bostetan, derizoko komposantuko orman afusilatu bizien. Ja, baina zuek etzen duten jakin non zeuden
zen ondo zinoi, non zurtezen bai. Zelarrenagatik montzo inien sumarizimue, zerari euren emaztiri, kartabana botatzoien, isientata, persona batzuk, izan batzuk, presentako balekitzez, zerien josizuen, euren responsable itzen, liberitxiko lekizela, edo kendungo lekitzuela, erizeta zigorra, behazan inor juen. Izan zagun, gure ama eta ebizien horre eurek izenta bizen gizonari izaten bat zuteren goba lekitzeze, kendungo lekitzuela, erizeta zigorra, beha inor esan presenta zerera. Urrungo handik egun batzutara, izen zan fusila bizen agune. Agostun bosta. Gero handik aurrera, badakizu zer izan izen. Gelditzu ziren busturin 6 alargun, da 17 umezurt. Danak kalien ganien. Gure ama, edo gu, baserriku gara. Baserrien bizisik ginen. Aitxek 37 urte eukimazen, da malk 33. Da, egin duen alegine beurre urteteko, hemen gauzde. Elisa, eta epaileak, Maria Zerbinik? Maria Zerbinik gaur goizien, ez dauen, berak parterik hartun, zerien, egon da bakarrik entzuten, zer esaten dutenik, zera, Gernikeko distrituko juizak egin deklarazio hartun. Berak bakarrik jau entzun, zer dinoten, da nik pensatzen dut, alegin guztizek egitzen, detorri dela hona hartien gu gaitxe bakarrik, ezin jun izendarilako ez Argentinara, ez Madrilera, bideokonferentziara, gu gaitxe bakarrik etorti hona Euskal Herrire, pentsatzen doni meritxu itzela dekola. Esan aldiozu berari hori? Ez. Mosu bete montzapa ez dutukin aukerarik berbaitzeko. Zerila gonda. Bai. Ez dut berbarik ez dut beraga zein, Txulen epez da nipez ez dut berbarik egin. Eta nola geratu zara edo ze? Bueno, ez dakinik. Ni beti etxenaz, impresiona etxenaz olako momentutan, da, hori pasada eta oin ikusiko zerretatorren atletik. Elisa, zuke eskatu ze eskatzen duzu edo ze nahiko zenuke? Ni nahiko nekena da, gure aitzen da, zerak denuntzizek irakurritxe dekote zoin, oin nahusitzen, da, arek denuntzizek dietanak buzurrezkuak. Gure etxek eta espinukin beste zerik, herrizek aukeratu niko zerak izetie, gizonak izetie, eta euren biherra udaletxin etxi baino. Irakurtzen zuz denuntzizek, da izen zan, nik ez dakiz zer etxik, busturiko herri baten, bederatzi erizotza zigor, zertuti emotie, inkomprensible da, ez dakit nik zer ezan. Oso ondo, Elisa, asko estimatzen dizugu, gurekin hitz egin izana. Eskerrik asko zaueri, Neba ere lasai hau geratu da? Bai. Inoiz izkara egona juez baten aurrien da. Hori, ezetutu dute, baina. Bueno. Elisa, eskerrik asko eta besarka handi bat. Bai, bardin. Agur. Hauxea, testigantza, beraz, gogorra. Bai, testigantza oso gogorra. Esperientzia batzuk izan ditugu, horrelako edadeko pertsonak eta edadekoak ez direnak ere. Epailearen aurrean nolabaiteko deskarga bat egiten dute. Hainbat urtetan gordetako edo torturak, norberaren bizipenak, ez bakarrik gerra denborakoak. Duela gutxi hemen egon naiz muñekasek berak Tolosaldean hainbat lagun torturatuak izan direnekin, beraiek ere prestatzen ari dira kereilak, eta batek baino gehiago esaten zidan hori den hori gogoratzerakoan oso zaila egiten zaiela batzuetan. Berriz bere
neurona guzti horiek, registratuta dauden neurona guzti horiek, berriz, bizipena berriz jasotzea, idazteko, azken finean, testigantza beraiek idatzi egin behar dute, eta gero epailaren aurrian, bere momentuan, berretsi. Eta zaila da. Batzuk negar baten atera izan dira. Ez da harritzekoa, ez? Azkenean horrela da. Historio horiek mingarriak dira. Hori jende askorentzat terapeutikoa ere gertatuko da, edo katarsi moduko bat. Azken baten ari gara bizitza osoan ezkutatuta edukidan min bat ateratzea, ezta? Gero epaitegien alorrean ze ibilbide egingo duen alde bat utzita, terapeutikoa izango da askorentzat. Nik galderatxo egin nahi nion Josu Ibargutxiri, nola iritsi zineten Zerbiniren gana? Alegia, Europan ez zegoen epaile bat hau egintzakena, Europan egon dira diktadurak, Grezian, Portugalen, Alemanian, Italian. Europan ez zen posible epaile bat hau egiteko, zergatik Argentinara joan zarete? Segurutik Europan ere izan daiteke bateren bat prest dagoena. Bai, prest dagoena. Azken finean, jurisdizio internazionala eta legedi internazionalak, gizateriaren aurkako legedi internazionalak hor daude, edozein paitegirako. Kaso honetan, gu enteratu ginen, 2010an, kereila hori irekita zegoela Argentinan. Zergatik Argentinan, Argentinarrak ere badutelako halako esperientzia bat, beraien diktaduraren aurkako kereilekin hasi ziren, eta azkenian kereila horrekin eta mobilizazio sozial handiarekin lortu zuten lehendabiziko gauza, ley de punto final ezabatzea, kentzea. Guk ere badaukagu hemen ley de punto final. Azken finean amnistia legea ley de punto final bat da. Legedi horrekin, ley de punto final horrekin, Garzonen intentoa ere bertan bera utzi zuten. Tribunal Gorena edo Supremoak, ez da. Hori da, gainditu ezin den arresi juridikoa. Hori da. Nik ulertuan eukanez, Josu, edozein kasutan, Argentinan sortu zen mugimendu horrekin, lehendabizi Garzonek egin zuen mugimendua, gero Auzitegi Gorenak Garzoni altoa eman zion, eta horretorri zen guztia, eta Argentinan, Espainiako diktadurako biktima batzuen 3 oinordekok jo zuten epaile honen gana. 2010an. Hori da, eta hortik abiatu zen, nolabait esateko, txispa. Horra abiatu zen txispa, horra zen Maria Zerbini epailea Agustia lantzen, eta horra zineten ja, beraekin harremanetan jarrita, eta 2012an izan zen. 2012an egin genuen lehendabiziko bidaia Euskal Herritik Sabin Arana eta biok, kartzelan ibili ginenok, eta Madriletik Txato Galante eta Manolo Blanco Txibite laurok kartzelan egondakok. Eta bajo ginen usaintzera. Hori, Argentinako kereila hori ze kristo duk, eta ikusin behar diau zeren, arlo judizialak ere zeregina izan zezakek, hemen frankismoaren impunitatearen aurka eragiteko, eta berriz, nola esan, berreskuratzeko mobilizazio soziala oraindik soluzionatu ez den gai bateri buruz. Da joan zineten, zeuen kabuz, gure kabuz, poltsikotik ordaindu eta bidaia. Bai, gure poltsikotik ordaindu, eta 2012ko apirilean egon ginen 10 bat egun. Han egon ginen Zerbini epailearekin, eta han egon ginen hainbat mugimendu sozialekin, gainera sekulako solidaritatea jaso genuen berehala, enteratu ziren, jontxo, hemen estatutko jendea etorri duk hau ikustera eta hori, eta gero epaileakin egon ginen, eta benetan, eta Plaza de Mayoko amekin eta amonekin, hor kriston movimentea sortu zen, eta den horrek animatu gintuzten zerbait egitera hemen ere. Eta ilusioa askokin etorri ginen, izatez epaileak bertan esan zigun apirilean, 2012ko apirilean, urte bereko irailean etorriko zela, etzen etorri. Hasi ziren trabak, guk sekulako ilusioakin etorri ginen, ja bere bidaia prestatzen eta hori, baina etzen etorri. Dena dela gu hemen mugitzen hasi ginen, eta orduan planteatu genuen Euskal Herriko hainbat erakunde memorialista ditugu, eta erakunde memorialista guztieri planteatu genien, halako plataforma bat, denon arteko elkarte bat, koordinadora bat edo plataforma bat eratzea,
Eta hor dago plataforma hori, gaur egun plataforma horretan atxikimendu handiak ditugu, sindikatoenak, aldeli politikoenak, eta... Gerora gainera, 13ko irailaren 18an, 4 polizia atxilotzeko agindua eman zuen Serbinik, 2 hilda zeuden, eta beste Bili el Niño eta Muñekasen estradizio eskaera, estradizioa ukatu egin izan da, eta tartean Nazio Batuen erakundeak ere Espainiari uharra eman izan dio, esanez, frankismoko krimenak ikertu behar lituzkeela edo dituela, eta Maria Servini horren guztiaren ondoren, orain Euskal Herrian da, eta gero Andaluzia eta Madrilen izango da, urrengo egunetan. Honek ze bide segiko du, alegia, eta zuzen galduta Josu, beste estradizioren eskatuko du, beste norbait, aipatu izan da adibidez, garai hartan ministro izan dako bakarren bat, auziperatu ote ezaken, inputatu ote ezaken, Maria Servinik? Guk bizerrenda eginda ditugu jadanik inputagarriak direnak, guk ez ditugu inputatzen. Guk proposatu egiten ditugu frogak emanaz. Eta frogak finkatzen dira emandako testigantzetan, emandako kereletan bakoitzak idazten duenari buruz. Adibidez, Muñekas izan zen, Jon Arrizabalagak bere anaiak ordurako kerela jarritazuelako. Bestela, Muñekas ez litzake inputatu izango. Orduan, bi zerrenda egin genituen, lehendabizikoa 9 lagunena, tartean 4 torturatzaile hauek, eta beste 5 zeintzuk izan, eta Martin Villa, Gasteizko martxoko Sarraskiagatik, Utrera Molina Putxantitxegatik, eta Fernando Suárez azkenengo 5 fusilatuen zeragatik. Eta beste 2 epaile, bere izenak ez ditugu gogoratzen. Oie 5 hor daude oraindik, eta epaileak ikusteke ditu bere espedienteak. Eta duela beste hilabete batzuk, beste 15 edo 16 lagunen zerrenda pasatu diegu, horiek ere inputagarriak. Beste ministro batzuk, beste torturatzaile batzuk, eta beste epaile batzuk. Tartean, militar batzuk ere bai. Adibidez, Tronkoso kapitaina izan zena, Burgosko epaitegian, eta beste batzuk ere berak zehatutakoa. Beraz, pentsa liteke, bisita honen ondoren, albisteak izango ditugula, Servini epailearen ingurutik, ez? Ze, bisita honetan, bera oso tentuz ari da jokatzen, oso gutxi ari da hizketan, gaur prentsaren aurrean hizketa egiteko asmoa du, eta egia esan, zalantza asko daukagu, zer esango ote duen, ze orain arte oso hitz justuak egin ditu, dena ondo doa, legebiltzarrean izan da, gogoratu behar dugu legebiltzarreko taldeak joan zirela aurreko bisitan, Argentinara joan zinetenean, talde ezberdinak, baina legebiltzarren ere presidentearekin bakarrik egon da, eta oso hitz gutxiko, eta horrentxe Elisa berak ere esan digu, ez? Berak kontatu dio dena, baina epaileak ez du deus esan. Zurra etorri da, normala da, lehen esan dugun moduan, hainbat edabideri zurra behar du izan, azken finean, kanpotik datorrelako jurisdizio internazionaletik, beste jurisdizio baten aurrean, barruko jurisdizio hori gaindituaz internazionala jartzera. Horrek baditu interes diplomatikoak eta tartean. Hemen espektatiba bat sortzen ari da, baina justu berria egunkariak albistea gaur jaso du, eta bukaeran jartzen du ohar bat deigarri egin zaidana, eta itirako dituzun. Lau haizetara gogoan plataformak tentuz jokatzeko eskatu du ala ere, ilusio eta itxaropen gehiegi sortzen ari dela iritzi diola. Alegia, frustrazioa sorrote dezaken, hone guztiak, esperantza asko jarri, Serviniren epaile honen bisitak eta zera, ilusioa, esperantza eta gero ezerezean geratzea. Eta mairako utziko dugun kontua da gainera, iruditzen mazaizue? Bai. Ez zure hitzea lehendabizi noski, baina... Ilusioa normala nola ez jaso, lehendabiziko aldiz izan delako, ia 80 urtetan jendeak epaile baten aurrean bere egia guztiak azaltzeko. Arriskua beti dauka. Arlo juridikoak beti dauka arriskua, azken finean potereak ere tartean daudelako. Beraz, gu beti esaten dugu kereila guretzat tresna baten dela. Zertarago tresna, sensibilizazio soziala areagotzeko. Eta areagotu zertarako, hor dagoelako asignatura bat, izugarrizko asignatura bat, estatu honetan, sekula santan tratatu ez dena.
eta ez da tratatu akordio politiko negargarri bat izan zelako gure iritziz behintzat trantsizio garaian. Hori den hori estali egin zuten, batzuk oso interesatuak, frankismoaren estruktura guztia ezer ikuitu gabe pasatu zelako balizko demokrazia honetara, eta beste batzuk hori onartu egin zutelako. Hori den hori garbitu beharra daukagu, eta behin hori garbituta egia guztiarekin, guk pentsatzen dugu benetako justizia egin behar dela. Nurembergen edo beste hainbatokitan justizia egin bada, hemen zergatik ez. Hori da gure, lana. Ea tertuliak ideok, ze go eta... Eso es lasai, Ido. Zuri atzo entzun izun Euskal Telebistan esaten, hau dela munduko leku bakarra, hori ondino garren argitzeko deula. Baina hor, nik uste dute mamine deula, hau da munduko leku bakarra, hori gertatu dana, eta hori egin zuenak izendatu zuen bere ondorengoa, eta bere ondorengoa onartu dugu. Eta hau danau, hori danoi, krimen horiek itzaltzen gehien alegindu dana, bera izan da, hau da, Espainiako erregea. Hori da. Kontu ziro, hemen eskualerian dabil erregea, kontu. Dabilela, listo rap hemen dabilek, tranquil.